eraikitzen. Baina, ama, Andereño Kizkurne segituan etorriko da. Badakizu kanpo ekintza batera goazela. Badakit, Maitea, baina aldizkariak azken orduan aldatu du telefono elkarrizketa. Eta bukatu artean Williamekin egotea nahi dut mesedez. Benetan eskertzen dizut. Oh, ikusi dituzu nire betaurrekoak? Buruan dauzkazu, ama. Ai, zoratuko naiz odolotzeko animalien artikulu honekin. Eta nora zoazte gaur? Egiten ari diren zubi esekira. Zubiak nola eusten diren ikastera. Ara, nire deia. Eta Andereño! Epa, Wanda! Kanpo ekintzaren ordua. Non da Andereño? Egunon, Wanda. Eraikuntzaren sarrerarekin hasteko prest? Albanu bai, Andereño. Baina arazotxo bat daukat. William, zaindu egin behar dut amak laneko deiarekin bukatu arte. Ara, noiztik da arazoa horrelako gauzatxo bat? Kikune! Etxera! Baina Sonia, historioan kaimanak sartu nahi zenituela esan zenidan. Eta orain esetz esaten didazu? Begira muskik zer egin duen Williamentzat. Niea! Pumba! Ez egin negarrik, Will, konponduko dugu. Wanda? Zerbait gertatzen alda? Ez, ama, ez errez! Sentitzen dut zain edukitzea, laster bukatuko dut. Lasaili, Andrea. Behar duzun arte geratuko gara. Zintzoe, William, laster etorriko naiz. Ezue, egingo aldiogu beste edorre bat. Ideia ona, Ralfi. Ea Andereño Kizkurne bezain luzea egiten dugun. Ala! Ze polita. Orain ni. Askoz luzeagoa da, Andereño. Aiene, okertzen hasi da. Behan zerbait gaizki dagoela ematen du. Pisua bere lana egitera doa. Kontuz! Osaba Frankek esaten zuen leiz, oinarririk gabeko sorkuntza hankabakarreko aulkia bezalakoa da. Eta hark beti asmatzen zuen. Nire irudimena da, ala txikigailua da Williamek daukana. Magotu, magotu! Eskubegi koordinazio izugarria, William. Juhu! Aizu, William, pentsatu txikitu nahi ez baduzu. Geratu hemen. Txikigailua hartzera noa. Bai da, titia! William, ez zaitez hortik mugitu, Txikigailua puskatu du! Ez kezkatu, Wanda. Esperientzia baliagarria izango zaigulakoan nago! Zer egingo dugu? Korri! Babestu! Ez kezkatu, William, lasterritzuliko gara. Guazen aizue, hemendik! Kikune! Komuna? Zer egin behar dugu hor barruan? Eskutatu! Niea, pipapu! Agup! Salbu gaude? Nire irudimena da, ala komunean itxita gaude. Iepala! Kontu xampuarekin. Kizkurtuta gaudela uste dut. Lagundu! Fibixo, nire amak entzuten badizu zer. Ez gaitu horrela ikusi behar, autobusaraino joan behar dugu handitzera. Bibi! Muski, zainduko duzu William guk hemen gauza eraikigarriren batekin bitartean? Bibi!
gara hemendik. Gizadorre bat eginda behar bada iritsiko gara heldulekura. Oso ondo, Dorozian, ni jarriko naiz behan. Nor hasiko da igotzen? Itxaron, oroitzen zer gertatu zaigun kubodorrearekin, oinarri sendorik espadugu hankaz gora eroriko gara. Hobe behan hiru jarrita hasten bagara, bada espada. Oinarri handiko laburbiltzailea, Carlos. Hasi denok igotzen giza etxe horratz biziduna egitera. Mendebal hemisferioan dagoen horrelako egitura bakarra. Benetako oinen gainean egindako oinarri sendoa. Bizkorrigo, Tim, zure txanda da. Oso torre polita eta luzea, baina arazo bat du, ez da nahikoa luze. Gure izeba luzik esaten zuen lez? Ate bat isten den bakoitzean, leio bat irekitzen da. Hori da leioa. Leio horretara igo besterik ez dugu. Baina oso goian dago ordea, ezin gara horraino iritsi. Bertaraino hurbiltzen bagara bai. Baina nola, hemengo lurra bainegia dago gainean ezer egiteko. Arrazoi duzu. Hortaz egingo duguna da, dorre bat eraiki komuneraino. Gero, eserlekutik beste alderaino joan, eta beste zerbait egin konketaraino. Eta handik leiorainokoa zeharkatu eta kanpora. Ez dago airea besterik konketa eta leioaren artean. Arazo bat handiegia bada konpontzeko, arazo txikiagoa konpontzetik hasi. Egia da, bururatuko zaigu zerbait. Goazen! Wanda, ez zalorein gomazko atetxoekin jolasten hasiko. Begira, eraikuntza materiala. Erabil dezakegun gauza asko dago hemen. Hori bai, Jona, ez usteko hornigaiak. Ze moduz hauekin hasten bagara. Mugitzeko moduko neurria. Pila daitezke. Eta gogorrak dira gure pisuari eusteko. Arnol, utzi jauziak eta hasi pasatzen. Piramide dorrea da behar duguna. Atean egin duguna bezalakoa. Hori da! Ez dugu lortuko. Letrak bukatu zaizkigu. Eta orain zer? Beno, eta piramidearen gainean dorre bat egiten badugu falta zaiguna igotzeko? Ileak izkurtzeko hauek erabilditzakegu. Harinak dira eraman errazak eta elkarri lotzeko egokiak. Eta koska hauekin erraz igoko gara. Zer gehiago behar dugu? Has gaitezen eraikitzen. Alto buta! Primera naizue. Ileak izkurtzekoak elkar gurutzatuta, dorre gogor eta sendoa irten da. Ez da bat ere kulunkatzen. Konturatu orduko, leiotik irten eta autobusean egongo gara. Ezer gertatu ez balitz bezala. Hala espero dut. Begira, lortu dugu, goian gaude! Oh! Wanda! Lagundu! Lagundu! Atera nazazue hemendik! Tori, heldu honi! Ui, aurrik inoiz erori ezten leku batera erori naizila. Ongi zaude, Wanda? Ez du xamar dirudizu. Andereñok izkurne! Komuna zeharkatu behar dugu, amak deiarekin bukatu baino lehen hemendik alde egiteko. Nola ordea, labainegia dago ibiltzeko, begira urko xampu mantxa horri. Egin dezagun zubi bat? Itzela, ur zurrunbilotxuen gaineko zubia. Carlos! Zubiak alde batetik besterainoko luzera uki behar du. Igotzeko moduko materialez egina. Baina baita gogorra ere gure pisuari eusteko. Askazaldima hauek erabiliko ditugu. Primerakoak eragozpenak leuntzeko. Tira, Sonia, ikaragarriak dira kaimanak. Ara, kaimanen masailezurrak izteko giharrak gogorrak dira. Baina behin itxita daudenean, pertsona baten esku hutsak nahikoa dira kaimanari ahoa irekitzen ez usteko. Probatuko enuen ba? Ezagutzen hauzu, Sonia, idazle arriskuzalea naiz. Autobuta! Aha. Zer? Ez dakit? Begiratuko dut oharretan. Autobuta! Tira gogor, Tim! Tori! Nahikoa izango da. Lotune gogorrak, urzabala zeharkatzeko ainako luzera eta eramateko moduko pixua. Gora zubia! Eta! Bultza! Eta! Bultza! Eta! Bultza! Eta! Bultza!
urkia. Nahikoa gogorra izango da. Oraintxe ikusiko dugu. Kontu zibili, Wanda! Okertzen ari da pisuarekin. Gogortasuna falta zaio. Wanda! Lortu dut! Eta gu zer, nola zeharkatuko dugu? Banik beti esaten dudalez, zubion batek beste bat merezi du. Baina etzen oso zubiona andereño. Distantzia handiegia zen, eta pisua ere bai lauzkor horrentzat. Gauza gogorragoren bat behar dugu erdian okertuko ez dena. Ideia sendoa, Dorozian. Ea zer gehiago daukagun. Komuneko papera hemen. Gauza gogorrak behar ditugu, hautsiko ez direnak. Ez dakit pa. Bigeruzakoa da behintzat. Urkila hau ez da utziko, gogorra da. Harinak ira gainera. Motzegiak ordea, elkartu egin beharko ditugu zubia egiteko. Nola ordea? Nezeserrean begiratu! Begiratzeko Williamen nezeserrean hor dago! Jostailuak egongo dira poltsa horren barruan. Gominolak? Hori ideiako zoa. Erne, Ralfi! Oi, Primeran! Zuzena da! Eta luzea. Baina ez du balio. Azkazaldimak baino ziztrinagoak dira oraindik. Eta ez aldago bi urkila batera jartzeko modurik! Aintzakotzat hartzeko burutazioa da hori, Wanda. Birekin bakarrarekin baino gogorrago, ezta? Badakit. Jaitsi zutabe hori pixka bat. Beste urkila bat? Ari da itxura hartzen. triangeluen itxura. Gogorra. Oso ondo! Igo urkilak eta gominolak alik eta gehien! Oh! Baina bizkor! Brum, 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 brum! Autobuta! Jopat! Poltsa! Bizkatxo bat gehiago! Hori da! Ahulgunerik ez erdialdean. Triangeluak forma gogorrak direlako da hori, ez da andereño? Proba dezakun triangeluen indarra. Nire lehengo eskolan ez zeguten komun gainetik ibiltzen uzten. Ibilburuagako eskola da, hau, Phoebe. Arriskatzen jakin behar da. Sartu saltxan eta... Mesedez, oraingoan bada ere. Ez gaitezen lardastu. Lortu dugu! Ai! Wanda! Wanda! Berriro! Ongi zaude, Wanda? Hene, jauskailuarekin jauzi egitera joan nintzenean baino jostagarriagoa izan da. Eta gainera, soka egin dut komuneko paperaz. Ezertarako behar dugu soka, andereño? Zerbait ikasi nuen rodeo zirkuitoan seiuda eman eta gero. Igozazu soka, Wanda! Tori soka, adiskide! Egin leku pixka bat. Juhu! Lortu dut. Dena zuretzat, Wanda. Konketara! Ia iritsi gara eta. Baina nola joan behar dugu lehioraino? Ez dut uste zaila izango denik, ara? Ai, ene! Baina nola liteke ordea? Zer da orain? Ene, etorri hemen dagoena ikustera. Kaiman bat! Ai, ene, ene! Ara, komuna zeharkatu dut txintik esan gabe. Ez da txintik ere, baina ez dut inolaz ere kaimanez betetako bainera zeharkatuko. Ez! Bakarra dago, Arnold. Zuk bazenekien baineran kaimana zegoela? Nola jakingo nuen ba, baina amak gai zientifikoez idazten du eta probak egitea gustatzen zaio. Gila monstro bat aurkitu nuen behin ondartzako ontzian eta orain kaimana baineran. Dagoeneko enaua ezer karritzen.
Entzun, autobusera itzuli behar dugu. Bestela amak segituan aurkituko gaitu hemen. Baineran kaimanik ez balego ere, ez dakit nola joango ginatekeen hemendik araino. Sekulako tartea igaro behar da. Orain kikildu behar dugu? Komuna eskalatu, urkilasko zubitik aintzira urdina zeharkatu, komuneko paperezko sokatikiko, eta orain amore eman nahi? Bai! Andereño. Wandak arrazoi du, aurrak. Zer daba hemendik kanporainoko ere muizugarri hori guretzat, Bagogur samarra, zubia ezin dugu lehen bezala alde bakarretik egin. Norbaitek lagundu behar du lehioko aldetik. Baina nola ordea? Ez zaigu eraikitzeko materialik geratzen? Nola ezetz? Hemen barruan dago dena. Zeharkatzeko soka, eusteko kakoa, eta urra bertara joateko. Lagunduko didazue? Segi tiratzen, Fibi! Eraman zetas eta tiaren gana. Ongi lotu, ez gaude akatsak egiteko egoeran. Nahi duzunean, Wanda! Ondo begiratu, Andereño? Itzela! Oso ongi, Wanda! Ongi! Primeran, rodeo zirkuitura joateko moduan zaude, Wanda. Tira, gogor! Soka prest, Andereño! Oso ongi, aurrak. Ikaslei bezala sokari ere laguntzen dio tinkotasunak. Zorte ona, opa! Ezin dut begiratu, ezin dut. Segi horrela, Wanda! Oso ondo ari zara! Wanda! Edo zer egingo nuke hemendik irteteko. Hori izan ezik. Zurekin bat nator, Alfi. Denak horrela etortzen bazarete, zubirik ez dugu behar. Oso ongi, Wanda. Oso gaizki, Andereño. Baita baineran kaimanik ez balego ere. Zubia behar dugu hori zeharkatzeko, baina azpian ezin dugu euskarririk jarri. Beraz? Eseki eta kito. Bai, zintzilikatu, gaur ikustera gindozen zubi esekia bezala. Aurrak, zintzilikatzeko irrikitan nago. Bai, oixe. Bai, hartu dut. Bukatu dugu. Primeran, mil esker, Sonia. Astelenerako egingo dizkizut aldaketak, agur. William? Wanda? Ez dakizue? Oraindik ez dut bukatu. Esan? Epa, Sonia. Bibi ez autobuta! Zubi hau harina da, behintzat. Nahikoa gogor izango alda. Lasai, soka hauek teink eginez eusten diote pisuari. Hori da, Tim. Zubi esekietan lan handia egiten dute sokatxoek. Prestago, hasi zeharkatzen! Bagoaz! Gero arte, txikitxo! Hobe nuen etxean geratu banintz. Tira, bizkor! Lortu duzu eta! Egiten duzula ere? Ez bera begiratu, Arnold! Haupa! Hori da Oso ongi, Arnold! Horrek erakutsi digun material egoki eta diseinu egokiekin edonora iristeko egiturak egin daitezkeela. Aizue, ona igo gara. Baina nola jaitsiko gara horra? Beno, gogorra izango zen igotzea. Baina jaistea, erraza! Tira ba! Brum, brum! Brum! Autobuta nahi! Muski, zer gertatu zaio autobusari? Guri gertatu zaigun gauza bera? Badut baimenik? Nola ez ba?
Ongi, autobusa, bagoaz! Handi berriro! Oraintxe naiz bueltan! Wanda? William? Bukatu dut azkenean. Ongi, nik joan egin behar dut. Nire zain daude lagunak. Sentitzen dut zain eduki izan. Ongi pasa zubiak nola eraikitzen diren ikasten. Noiz ikasiko dute jostailuak jasotzen. Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa? Autobus magikoa! Autobus magikoa! Autobus magikoa. Autobus magikoa! Autobus magikoa? Autobus magikoa! Mesedez, erantzun autobus magikoa! Piztu bozgorailua, Muski. Autobus magikoa, ekoizlea hizketan, zer nahi duzu? Ezagutzen duzu egiturei buruzko saioa? Ezagutu? Neure zubi esekia egiten ari naiz ongi dagoen ikusteko. Zer irakatsi naizenekun? Urkiak eta gominolak handiagoak balirak gainetik ibiltzeko moduko zubia egiteko balioko luketela? Zalantzarik gabe, zubia eta gainean ibiliko denaren pisuari eutxiko dioten materialak erabiltzean dago gakoa. Muskerra ibiliko da gurean. Baina jendeak torloio eta azkoinak erabiltzen ditu, gominolak ez? Noski, gogorragoak direlako, baina dagoena erabili behar da batzuetan. Asmatu eta harritu esaten du nik beti. Baina eraikuntzak beraiek bakarrik ere ez dira. Bultzak eta tiraka aritzen zaizkien gauza askorentzat egon behar dute prestatuta. Haizea eta urakanak eta baita lurrikarak ere. Bai, hoxe. Baina eraikuntza honak oinarri sendoa izaten du. Etxeek, hormigoizko zimenduak. Eraikuntza luzeek, altzairuzko piloteak. Eta zubiek, zutabe astunak, eraikuntzaren pisua lurrera eraman eta zutik eusteko. Haizu, banaiko ona zen saioko zubia, Nork diseinatu du benetan? Zubiak arkitekto eta ingeniariek diseinatzen dituzte. Arkitektoak diseinatu eta ingeniariak zutik eusteko sendoa den ikusi. Gurean, zu bezalako aurrak izan dira arkitekto, ingeniari eta eraikitzaileak. Eta zelana egin duten. Gora aurren almena! Aizo, nire zubia probatu behar dut orain. Beste galderarik? Ez, besterik ez, agur? Agur, mila esker deitzeagatik. Beno, Muski, zeharkatu zubia. Hori da, oso ongi, Muski. Ez da zubi makala, Diseinu itzela, pisu gutxiko materialak eta muskerrari eusteko ainakoa.